etxean gustokoa dugu barren astekaria jasotzia, eta bide batez praktikatzen dugu geure euskera. Ni pentsatzen dut, elkarteak laguntza bihar duala horrelako gauzak egiteko eta horrela jarraitzeko. Ni bazkide egin nintzen, barren astekaria hasi nintzanean jasotzen, bere koloria galtzen hasi zanean, erretratuak eta gauzak agertze zianean txuri eta beltzez. Orduan horrek ikutintzian da, bazkide egin nintzen.